day, oh my, ay, ay, daro maroro. Today, oh my, ay, ay. Gaurko emanaldia oso garrantzitsua da, interesantia iruditu zait. Ze zuk aldituzu biharko planakin, baina ez dakizu zer gertatukoan bihar. Zu kotxe hartzezu da, ez dakizu zer gertatuko zaizun, kotxe bat kruzatuko zaizun aurrerikan, o bizikleta bat atropellatuko zuen. La mayoría aquí no tenemos carnet, pero ahora cuando lo vayamos a tener, pues andaremos pues mirando siempre y teniendo mucho cuidado porque la verdad es que impacta mucho todos los accidentes que pasan y pues la verdad es que ha estado muy bien, me ha gustado un montón. Nei emanaldi hau oso interesante iruditu zait. Eta asko emozionatu naiz egia esan. Ze horrelako esperientzik entzutiak asko unkitzei eta gaien azalean jartzeak pentsatzea ditortan. Da egia da, egun baten normaltza duela da, nahiz tatxoak bat eman igual kotxe hartzea egan dago, horrek konsekentzio oso larriak ekarri alditula, eta biktima bat izaten aldezu bukatu. Pues me ha parecido muy interesante, la verdad, el hecho de que nos hagáis ver pues, un accidente, pues no en nuestra piel, pero sí ver pues, lo que siente la gente, lo que luego sienten las familias, lo que siente la gente que ayuda a los que han tenido accidentes, pues te hace ver las cosas, te hace ser consciente de que aunque tú intentes pensar que no vas a ser el siguiente, que puedes serlo. Da jakinin biozu, ez dela egongo. Ez tozula berriro ere bere barriek entzungo. Ez tozula berriro ere bere usainak etxean eukiko. Inguruko jendea laguntza eskatuz, zaurituak minaren ondorioz deiadar edo garrasika. Nei iruditu zait emanaldi bat oso garrantzitsua, dena kontziente egiteko zer gertatu daiteken gure bizitzetan, eta gauzak zentzu handiagoz iten hasteko nahiko baliagarria iruditu zait. Pues yo creo que ha estado muy bien porque ha dado a entender de que al final conducir no solamente es diversión o ver el paisaje o lo que sea, que tienes que tener en cuenta de que igual tú tienes un accidente pero puedes provocar más accidentes, o sea, no solamente cuenta tu vida cuando conduces. Tira jende zuekin ari naiz, esan dizuet batzuen laguntza beharko nuela. Adibide hon bat irutxe zait eta gainera ikusitun adibide bai jokoana oso ondo irudikatze bela irutxe zait. Jendia behar dut jo parte hartzia, atentzia, adibidez filetako pertsona batzuk galdera batzuk da indizkio eta horrek behar zaizu atentzio pixka jartzia. Eta adibidez nik gertutik bizi izan detolako antzeko kasu bat, eta azkenean zuk bizitzezunen gauzak gehiago afektatzizu eta gehiago ulertzezu. Hala etzateganean asko inpaktau dit, ze inguruan dakat familian olako istripu bat eukizun bat, eta guain gurpildun aurkian da egunero. Eta hasiera batean ere lehen guzuneai asko afektau zion, hau hendikan ere bere gana jota bizitak itea. Bizitza normala iteo? Bai, baina beste era batea. Zuk ez dezu, inoz espero olako gauza talda gertatu. Eta ja behin gertatzanen, zeran oso fuerte, asko afektatzezu da. Zuk ez dezu espero bihar aldezulain, baina ala da eta errealitatean aldezu biharri.